1985 urtean egindako bideo batzuk, eta nerekin batea Joseba Ibarguren, Joxan Otsoa, Ormazabal, Tolosako gazte batzukin haiekin batea egindako bideo batzuk dira, eta bideo horiek urte hartan kristolan hartu genuen, eta ingenuen inauteri buruzko nolabaiteko jorrapena edo gai desberdinak hartu genituen. Inauteria horrokorren hartuta, musika, Ostialmeko festivala, eta horrelako bizpahiru gai. Eta gerora, 2011 urtean, oindala 3 urte, udaletxeak eskatuta, egin nun nik eta beste Donostiko gazte bat, laun batekin batera, egin genuen Tolosako inauterietan garbik eta eunez nola bideratzen denean, nola iten den erreportei bat. Orduan, lehendabiziko bi eunetan, ikusiko deu, 1985 urtean egindako bideoak, bi bideo. Bata, Tolosako inauteria, generikoa, non guain ikusiko deun pixkat, elkarrizketakin batea, pixkat azaltzen den Tolosako inauterien jatorria, ezaugarriak, bitxikeriak, magina bat datu inauteri buruz. Bigarrengoa, aste azkenen ikusiko duena, gero inakik gogoratuko izu ez agenda nola dihoan, aste azkenen ikusiko duena da inauteria eta musika. Inauteria ez da ulertzen musikari gabe, eta inauterietako musika ez da ulertzen inauteriei beraiek gabe. Orduan, egiten da pixkat, inauterietan musikak dauken garrantziaz, nolabaiteko analizia edo historia. Eta hirugarrena, lehen eztan bezala, 2011 urtean grabatutakoa, inauterietan garbiketa lanak kaldererotatik hasi. Eta astezkana bitarte, eunez, eta gauez, garbiketa taldekoak lana nola egiten duten ikustea. Proiektorea gaur egungoa izango da,